kaleran jarri gainean eta plazak egin bizkarra amagos munduko dete dira horatu azkeneko lau jatzen azken Azkarre bi dira belarra, zer da zagarra gartzen. Ale ekipo! Azkena de gau, ez? Bai, azkena. Ale ekipo, ole! Hoy kilos han gastado en ahora chiquito y grande se machacan esta hora que no me tuvo donde quitarte antes que se me sale verdad que se le va a quitar con ese perre que tenemos que arre escuela de aquí o sea tuvo un de se agarra en el irudia duen dune hoy está orsa tuvo ganando se ya tuvo a la cuestión persona sarsen disque de aquí se agarra un cebo allá el saco de su venido no hay que perder su que es el fondo de aquí está se viene va a decir mañana. Beraz, azken txarra batxarruta, Donostia, batxakan ere dira, sagarra txikitzen, gogoratu, ordurietan, ikuduan, herria de plaza paskari izango dela, txarra bat amazen euro, amabi euro, eta segin duten gara, eta bitartean, plazaren alde banatan, dazpazu ekostuko, gazta erosteko, akilioak eta gainerako erosteko, saskiak ere bai, denetari erosteko gaur, Donostia eta Donostia, dugu, tarte hori goxatzeko, dantza batzuk esan egin dugu.
gu, bastandarrak joala jo kultur taldekoa gara, bastandik eta ingurutik heldu gara, eta lau dantza eskainiko dugu. Lehendabiziko, haunitz urte bilantza, haunitz urte zekin sartuko gara, eta bueno, jendia ikuste nahi den jendia agurtuko dugu, ondotik musikoa, bilantza dantzatuko dugu, gero, inautetan, kulturo gisa dantzatuko izen, mendez mende dantzatuko izen, sagardantza dantzatuko dugu, lehendabiziko bastako sagardantza, ondoti erratzuko sagardantza, eta akitzeko musikarekin lagunduzte, atzen dugun hauekin lagunduzte, aizuko sagardantza dantzatuko dugu. Orde, nolaxen, eskatuko dugu lehendabiziko dantzak, dantzatuko duzte sistulariak plazan egonta, orde, isiltasun pizketere komeniko zen hobekia itzeko. Esker bile!
Parte hartzaile izan du den eta berra rekorra gainditu den edo ez. Bueno, orduan, hasiko ba, erne, Bueno, bada nosti, Venga, altxak izkiori! Mantendu goi honor! Venga, josa gara! Mantendu makurtuta! Erakutsi zagarra hori gora! Hor, erakutsi! Oso politia, oso irudin politia! Venga, bota zaskira, osanera! Aba, arazi, osauki! Aber, duan, zein maten dioten, zein kopuru, do... Han berriz, duan jendea, bizia trinkan, venga, berriziko du, venga! Altxak izkeri! Venga, bosa ana! Erakutsik izkeri! Hori, eri, gora, lera, bota saskina! Osauki! A ver, minuto para la dichengo du. Eta a ver, el rey con la uve, niño sin fe. Edo, orere, también dice con el niño con el. Músico du. Ahí pate dugu bezala, sagarrak saietu saskitan sartzen. Belarra eraman nahi duenak ere, eraman. Hori ira hona izango da gero, bazpatzeko entzala ban. Eraman belarra, suelto etxena. Eta gogoratu, egitan, txapelketako sari banaketa ingo dugu, beraz, egon bedi preso iartun, saria jasotzeko, eta beste hori gogoratu dut izkiak. Eso.